ongi etorri Euskal Herriko irratia. Egun honetan gonbidatu famatu bat daukagu gurekin. Einaut izenekoa, Kiesazpiko abeslarian. Horren etorriko gara jortekin, publizitatea. Arrautzek peskabaria. Manolita Leoparriko oilo berizia da. Arrautza peskabaria ateratzen diren. Erosi! Hementxe gaude berriro entzuleak, aurrera jarrituko dugu, gaboneina. Lehenengo eta behin eskerrak eman behar etortzagatik. Badakigu agenda konpromisaz beterik daukazula, eta kostatu egin zaitula guretzat hartetxe agitea. Ira, horrenbizterako ez da, oso gozik nagoa egin dagoetan. Beno ba, orain kalera batzuk egin zuzu. Noiz eta non hasitzen zuen taldea? Ira behatzen eta zeian teknikan hasi ginen taldearekin. Nortzuk sortu zuten Kiesazpi taldea? Nik eta Jon Mikel Arrotegik erabaki genuen talde bat hastea. Eta zuen musika nolakoa da? Zer modukoa? Gure musika pop-rock da. Deneko bakarrik pop zen, baina rock piko hartu genuen. Eskerrik asko galderak erantztea gara. Ez da zer izan. Eta orain, utziko diago itzuleek zeiak egitea. Ring, ring! Arratsaldean nerekin izan dut. Arratsaldean baina. Kaixo, zer esan nahi izenetik? Oso polita dira eta berakaz maitetuta nagoela. Eskerrik asko nesita. Eta horrela bukatu dugu gaurko eguna inotekin. Biak zuekin ordu berean egongo gara. Orain nire inoten abizki bat jarriko dugu. Agur. Agur.